Arluxetiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza. Gorontz, izena. Bular eta gerrialdea, estu lotzen dituen jantzi maukarik gabea. Bereziki, emakumezkoena eta azpikoa. Uzeinen sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoak topatu ditugu gorontz hitzarentzat. Gerruntze, kortxe. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko. Horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez, grezieraz eta ingelesez. Toti Martínez de Lezearen Hautsida katea nobelatik, pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Itzulpena, Elena Tullarurena da. Emaztea, ariburu zukurtu zen, bularrak, lepoaztu gorontzetik kanpo, ateratzer zitzaizkiola.